Kaixo, ongi etorria, poliedroak aztertzen hasiko gera. Lehenengo jakin behar dugu noiz den poliedroa. Bere aurpegi guztiak poligonoak direnean. Adibidez, hemen poligono bat dago, ikusten duzuen bezala, alde guztiak zer dira zuzenak. Ezta? Hemen beste poligono bat, orduan bere aurpegi guztiak poligonoz osatuta baldin badago, orduan poliedroa da. Eta hemendik aurrera bere elementuak ikusiko ditugu, aurpegiak, esan dugu zer diren, poligonoak direla, eta zer dira ertzak? Ertzak eratzen dira bi aurpegi elkartzen direnean. Aurpegi hau eta aurpegi hau elkartzeakoan ze sortu da zuzen bat, ezta? Eta horrei deitzen zaio ertza. Eta hemen beste bi aurpegi elkartzen diren lekua ertza. Orduan, ertzak eta aurpegiak ulertuta, orain dator erpina. Hau erpin bat da. Eta nola eratzen dira erpinak? Hiru ertz edo gehiago elkartzen direnean. Hemen dago erpin bat, hemen beste bat, hemen beste bat. Hemen adibidez, erpin honetan, begira zenbat ertz elkartzen diren. 8. Orduan, 8 horiek osatzen dute erpin bat. Eta bitartean hemen, hirukoa dira, bat, bi, eta hemen datorrena, hiru, ezta? Eta hemen beste hiru, eta beste hiru. Azken elementua, diagonala da. Zer da diagonal bat? Bi erpin, baina ertz berdinekoak ez direnean, elkartzen duen zuzenkia edo zuzena. Adibidez, hemen dut erpin bat, hemen dut beste bat, orduan, elkartzen duen zuzena, hori diagonala da. Adibidez, hau eta hau, elkartzerakoan, beste diagonal bat sortzen da. Adibidez hemen, aurpegi honetan, ezin dut diagonalarik egin. Jau behar dut, erpin batetik beste batera. Orduan, hori ertza da, hau ertza da, ez da diagonala. Hau, ere ez. Diagonala egiteko, bartu beharko nuke, adibidez hemen, eta egin, hemenik onera. Hori bai izango ditzakela diagonal bat. Eta honekin bukatzen dut. Ulertu dezuelakoan, beste bat arte. Agur!